Zoazte mundu guztira eta hotsegin berri ona izaki guztiei, aleluia. Aitaren, eta Semearen, eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Gaur San Markos Evangeliaren festa ospatzen dugu. Bernaben lehengusua zan eta San Pedroren ikaslea. Ospakizunen hasieran aitor ditzagun gure pekatuak. Jesus jauna, bihotz urratuak salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatariei dei egitera etorria, Kristo erruki. Jesus jauna, gure alde otoitz egiteko, aitaren eskuina aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizira. Aintza zeruetan jangoikoari, zapakea lurrean, haren gogoko gizakiei. Hain handi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatuazu, gorespen zuri, auspezagur eskerrak zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo. Jainko jauna, jainkoaren bildots aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna. Zu bakarrik goigoikoa Jesu Kristo. Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, berri ona hotsegiteko grazia eman zenion, Markos Evangelari santuari. Egizu, haren irakaspena balia dakigula, Kristoren urratsei zintzo jarraitzeko. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. San Pedro apostoluaren epistolatik. Zenide maiteok, izan zaitezte apalak guztiok elkarrekin. Jainkoa gogor egiten baitei arroei. Apalei berriz bere grazia ematen. Makur zaitezte jangoikoaren esku indartsuaren azpian. Berak bere garaian jaso zaitzaten. Utziaren gain zuen kezka guztiak. Bera bai da zuen ardura duena. Izan zaitezte neurritzu, eta zaudete erne. Zuen etzaia, deabroa, horroaka ari den lehoia bezala, hor dabil inguruan nor irentziko. Gogorregio zue sinismenean sendo. Jakinik lur zabalean dituzuen beste zenideak ere neke beretan dabiltzala. Eta kristau bezala, bere betiko zerura deitu zaituzten grazia guztien jangoikoak, bizkortu zaitezte, gogortuko, indartuko eta sendotuko nekealdi labur baten ondoren. Berea du indarra gizaldi eta gizaldietan, amen. Niretzat, anaia zintzo den Silbanoren eskuz idatzi dizuet eskutitz laburrau. Zuei indar emateko eta zuei aitortzeko, hori dela jainkoaren zinezko grazia. Zaudete sendo hortan. Zuek bezala, aukeratua den Babiloniako elkarteak agur egiten dizue, baita nere seme Markosek ere. Agur egiozue elkarri, zeniden maite lastanaz. Bakea zuei guztioi, kristauoi. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Jauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti.
Hauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti, zure leialtasuna adieraziko gizaldiz gizaldi. Esana bai duzu, maitasuna betiko dut eraiki, zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Hauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Zeruek zure mirariak ospatzen dituzte, jauna eta santuen batzarrak zure leialtasuna. Nor da bada odeietan jaunarekin berdintzekorik? Nor jainkoetan jauna ainakorik? Hauna zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Bai doatzu zuri pozez oiu egiten dakien herria. Hauna zure aurpegiko argitan dabila, zure izenaz dira beti posten, zure zuzentasunaz arrotzen. Jauna, zure maitasuna abestuko dut betiren beti. Aleluia, aleluia, aleluia. Guk Jesu Kristo gurutz hiltzatua erakusten dugu, jangoikoaren indar eta jangoikoaren jakinduria den Kristo. Aleluia, aleluia, aleluia. Hauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aitzazurik jauna. Aldi hartan, Jesus hamaikei agertu zitzaien, eta honela esan zien. Zoazte mundu guztira, eta otsegin berri ona gizaki guztiei. Sinisten dutenak eta bataiatzen dena salbatuko da. Sinisten ez duena berriz galdu egingo da. Sinisten dutenek mirari hauek egingo dituzte. Nere izenean etxaiak bota, hizkuntza berrietan mintzatu, zugeak eskutan hartu, eta hilgarriren bat edanda ere ez die kalterik egingo. Gaixo daudenen gainean eskuak ipini eta gaixoak sendaturik geldituko dira. Jesus jauna horrela mintzatu ondoren, zerura igo zen, eta jangoikoaren eskuin aldean jarririk dago. Haiek berriz, toki guztietan berri ona hotsegitera joan ziren, eta jaunak laguntzen zien hitza egiaztatuz, haiek egiten zituen mirariekin. Jaunak esana, Zerrak zuri jauna. Gaur San Markosen festa ospatzen dugu. San Markos ezan 12 apostoloetako bat, izan zen San Pedron ikaslea, eta 4 evangelioetako bat idatzi zuen. Seguraski San Markosen evangelioa zaharrena izango da. Zein zan San Markos? Jerusalenen bizi zan, gazte zala, bere amakin, familia honekoa. Apostoloen eginetan hainbat aldiz, azaltzen da Markos gaztea. Egun hauetan entzun dugu, nola apostoluk askotan kartzelatuak izan ziren, eta behin Herodesek San Pedro kartzelatu egin zon. Jangoikoren laguntzaz kartzelatik atera zen San Pedro, eta gero noa joan zen, Markosen eta bere aman etxean ezkutatu zen San Pedro. Bere aman izena Maria zen. San Pablon laguntzailea izan zen aurrena, Markos gaztea, eta gero beranduago San Pedrorena. San Pedrok bere lehenengo gutunean Markosi seme deituko dio. Ez bere seme biologikoa zelako,
baizik eta oso gertukoa zeukelako, oso kutxuna zeuken Markos, eta seme deitzen zion, bere seme espirituala zan. Liongo Ireneo santuak, bigarren mendeko gotzai batek baita, behai buruz hitz egiten do. Liongo Ireneo, San Ireneo, apostoluen oso gertukoa zan. Ireneon maixua Polikarpo zan, eta Polikarpon maixue San Juan apostolua, evangelaria. Orduan, bi belaun handi ondorengoa zan Ireneo santua. Eta Ireneok esaten digu, San Markosen evangelioa, beste hitzetan, San Pedron evangelioa zala, hau da, San Markosen evangelioan, Pedroren testigantza jasotzen da. Badago episodio berezi bat, San Markosen evangelioan agertzen dana, bukaeran, 14. kapituluan, ez da oso ezaguna episodio hau, evangeliokoa, eta askotan oharkabe pasatzen da. Jesus Olio mendian dago, otoitzean aritu da, azken afariaren ondoren, eta otoitza bukatzean, ondo dakigun bezala, judutar soldaduak etorri ziren Judasekin. Judasek Jesus salduko zuen, musu batekin salduko zuen. Ordu momentu hortan, atxilotzeko prest zeudenean, San Markosek kontatzen digu, Jesus bakarrik gelditu zala eta denak alde egin zutela. Apostolo guztik alde egin zutela momentu hortan. Baina San Markosek kontatzen digu momentu hortan, han inguruan zegoen gazte bat hurbildu egin zala, gerturatu egin zala. Ustea ze gertatzen zen, eta Jesusen ondoan jarri zala gazte hori. Zatik gerturatu zen gazte hau, guri askotan gertatzen zaigu, iskanbila bat dagoenean gerturatu egiten gea, ikusteko ze gertatzen dan, jakiteko ze gertatuko ote dan. Zein da gazte hau? Gazte anonimo hau ez dakigu, baina seguru aski San Markos bera izango zen. Markosek unerik gogorrena aukeratu zuen, Jesusi jarraitzen hasteko. Denek beldur zuetenean, denek alde egin zutenean, bera gerturatu egin zen Jesusen gana. Bera hasi zen jarraitzen momentu hortan. Esaten digu San Markosek, judutaren tropak ohartu zirenean, gazte hori hor zegoela, bea baita atxilotzen saiatu ziela, bea harrapatzen saiatu ziela, baina ez zutela lortu, korrika hasi zela gaztea, eta bere izara, bere gainean zeukan izara hartu egin ziotela. Eta gazte honek biluzik ihes egin zola. Seguraski gazte hau bere etxean lotan zeon, gaua zan, eta iskanbila entzun zuenean, han gertu biziko zan, Olio menditik gertu, eta iskanbila entzutean bere izararekin jetxiko zan, ohean zeukan izararekin. Seguru nago, San Pedrok askotan hitz egingo ziola San Markos bere ikasleari Jesusekin pasatakoi buruz. Nola ezautu zuen Jesus? Bere anaiaren bidez, bere anai Andresen bidez, bere bokazioa, Tiberiades lakuan, arrantzain zonean, Jesusen laguntzaz. Ekaitza egon zenean, barkuan zeudenean, itsasontzian, eta hiltzeko beldurra izan zutenean. Nola Jesusek esan zien momentu hartan, ze fede gutxiko gizonak, ze fede gutxi daukezuen, ekaitza heltzen denean. Azken afaria, 3 aldiz ukatu zionean, heriotza, piztuera, Jesus berpiztuaren agerraldiak, Pedro, gidazazun ere hartaldea. Eta seguru nago baita, guztiontaz aparte, evangelioan idatzi zituenak, seguraski oso asko gogoratuko zuen, eta maiz gogoratuko zuen Markosek, Jesusi Olio mendian jarraitzen hasi zeneko momentu hori.
baita ere. Markosek bide bikaina aukeratu zuen bere bizitzarako, beti Jesusetik gertu egotea, Olio mendian hasi zen, beti San Pedroren eskutik, San Pedro lehenengo aita santuaren eskutik. Senide maiteok Pasko pozetan gaudelarik, egin diezaizkiogun otoitzuk txutxuki jainkoari. Gotzainek, apaizek eta diakonek zintzo zain dezaten beren eskuetan jarri izan den hartaldea. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gizadi osoaren alde, jaunak alai ditzala oraindik bere garaipena ezagutzen ez duten gizakiak, eta evangelioaren bidez, poztu ditzala herri guztiak. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gaixoek, behartsuak eta sufritzen duten guztiek Kristo piztuarengan aurki ditzaten argia eta itxaropena. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde, jainkoak sendo gaitzala fedean eta eman diezaigula guztioi beti on egiteko laguntza. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Jaun onbera, entzun arren gure eskariak, entzun bihotzonez, zure fededunen otoitzak, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Bedeinkatuazu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatuazu jauna zerulurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua, hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Markos santua goraipatzean, eskaintzen dizugu jauna gorespen opari hau, eta apalik eskatzen. Zure Elizak iraun dezala beti, zure berri ona zabaltzen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zuzen, bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztit santu, jainko ahal guztidun beti erekorri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Apostoluen oinarri gainean, eraiki bai duzu zeure Eliza, mundu hontan betiko izan dadin, zure santutasunaren ezaugarri, eta gizon emakume guztiei erakus diezaien salbamenaren berri ona. Horregatik jauna, orain da beti, gaingeru talde guztiekin batean, bihotz batez esaten dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan.
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izangoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, gure hartzai gotzailearekin Jose Ignacio, eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoren ama Maria Virginia Doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta irakatsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinoa, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, pekatua eta heriotza garaitu dituzuna, piztu zinenean, apostoluen artean agertu, eta pakea gurra egin zenien. Begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baitzera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua,
erruki jauna, Jaungoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emai guzu pakea. Hona hemen Jaungoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat ta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Kristoren odola. Ni zeuekin izango nauzue egunero, munduaren azken arte, dio jaunak. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago. Baina une hontan, sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz hartu bazintut bezala, besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadila sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko alguztiduna, zure aldaretik hartu dugun sakramentuak santu egin gaitzala, eta Marko santuak otsegin zuen evangelioarekiko bedean indartu, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bihar igandea jauna lagun, goizeko 11etan ospatuko dugu Eukaristia. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela Jaungoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zabaldu ezazue jaun berpiztuaren poza, zoazte jaunaren pakean. Eskerrak Jaungoikoari. María, gracias,